zu hori, puntalea txori, beste guztien artean, nagia dokori. Baina hori dana ezin da aitu gerraurreko pizkundea kontuen hartu barik. Guzti honetan zelako paper importantea jokatu zuten emakumeek. Horre emakume abertzale batza dago, emakume abertzale batza sortzen da 1900 Primo de Riveraren diktadura baino lehenago, bere inspirazioa da Irlandako nazionalistak dira horren inspiratzailea, emakume abertzale batza da Irlandako emakumeen antolamenduaren kopia bat. Eta emakume horiek batez ere errepublikatik aurrera, bazetorren apur bat antolatzen, baina errepublikatik aurrera hartzen dute oso indar espansibo handia. Politikaren arlotik begon zan bebai alkarte diferenteak. Por ejemplo, Eusko Gaztedi eta emakume abertzale batza. Horrik oso importanteak izan ziren, gazteen artean abertzaletasuna eta zabaltzeko, eta emakumeen movimiento izin zana. Emakume abertzale batza, ez da edo zer gero, hor mende hasieran, Andraskoak alkartu ziren, Andraskoak beti asumidu dabe bigarren mailako papel bat, eta zaintzagaz oso lotua. Mercedes Ugalde irakasleak, ikertzaileak, kuantifikatzen du 25.000 militante zituela, ez? Eta orduan, euren idearioan emakume abertzalearen eginkizunetako bazan estea. Neskamutilak sozializatzea, bai eskolagintzaren bidez eta bai jarduera esformalen bidez. Euskal dantzak, mendizaleak, ez dakiz zer, jarduera ezberdinak. Gaur deituko genuekena, ez dakit, hezkuntza esformala edo... Monikak egin zuela matrikula Magisteritza eskolan 1996an. 3 froga gainditu zituela, 16 urtegaz, eta 4 urteko ikasketak egin zituela, gaur egunean egiten diren moduan. Goi-mailako ikasketak. Eta, emakume horiek aktibatu ziren batzuk soslai profesionalago bat nahi baldin baduzue, irakasle ikasketak egin zituztelako, eta beste batzuk ekintzaile moduan, ez? Hau euren ideologiaren arabera, familiatik bertatik hasten zen, hau da, emakume abertzalea, ama abertzalea, euren seme-alaben sozializazioan sartu behar zuela, erlogiarekiko eta hizkuntzarekiko eta kulturarekiko atxikimendu hori, eta hori pasatzen da espazio publikoago batera horrelako jarduerak daudenean edo eskolak daudenean. Orduan, ezin da ulertu euskal eskolagintzaren sorrera garapena eta nik uste ikastolengo mugimendua bere hastapenetan, emakumeen protagonismo erabatekoaz ohartu gabe. Emakume abertzale batzan batu ziren Andraskoak euren zereginek eta modu antolatu baten egiteko. Eta horrik beti dauz lotute asko zaintzagaz, ez da? Eure dire umeari, familian, transmisioa bermatzeko arduradunak, ofizioape askotan eukidabe edo enfermera, maestra eta holangoak, ez da? Baina kasu honetan, abertzaletasunaren naizta politikan eta gizonak ibili, euren partea hartu eben. Da segaitik aitatu daz gazteena eta emakumeena, euren ardurapean sinatute datozelako orduko lehenengo eusko ikastolak. Gerraurrean dau panorama oso ugari irakaskuntzan. Batetik dauz eskola publikoak, nazionalak, espainiakoak, baina nahiko deslai edo oso asko jagon barik edo arduratu barik egozanak, ez da? Beste alde batetik dauz erligiosoak, ordena erligiosoetako kolegioak. Horri prestigio gehiago dekie eta baina erderautzean irakasten da. Eta orduan hor, emakume abertzale batzak eta bultzatuta sortzen dira eusko ikastolak esaten dotziena euskeraz eta eskuelas baskaz erderaz. Monika Lekunberri emakumea zan, gaztea eta maestra. Eta emakume abertzale
batzako kidea. Hor kokatu behar dugu emakume honen lana eta beste emakume askoren lana. Emakumeak hitza eta bizitza liburu honetan agertzen den moduan. Emakumeak ziren oso politikak esango dugu, baina politika baino gehiago euren ideologia zan, guk ere egin dezakegu lan herriaren alde, euskararen alde, aberriaren alde, euskal irakaskuntzaren alde, eta hain zuzen arlo hau zan eurentzako libreago, komila artean, geratzen zena. Politikan ezin izaten ziren mitinera baino. Mitinetan, egon ziren, mitinak ematen emakume asko, baina hori izan lan bakarra. Eta orduan, eskola, irakaskuntza, umeak, emakumeak, arlo guzti horiek, emakume abertzalako batzak antolatuta, eurek antolatu zuten eta eurek gauzatu zuten. Eta hor kokatu behar da emakume guztien lana eta Monikarena ere bai. Orain dela urte batzuk nire aita kontaduztan zelakoak izan ziren bere eskolako lehenengo urteak. Orrantia Fernández bizi ziren etxe berdina Monika bizi zan. Eta horregaitik berak beragaz ikasia. Nosotros cuando empezamos a la escuela de Mónica, lo único que hacíamos al salir era dejar a todo correr la maleta en la tienda de mi madre. Intentaba cogerle, robarle lo que podía, un poquitín, si no se daba cuenta que estaba con las clientas, pues un poquitín de pan con chorizo o con jamón, y lo que salíamos era jugar, porque todo esto era absolutamente campas y campas y campas, entonces claro, campas frutales, etcétera. Entonces lo que hacíamos era jugar al esconderite, jugar a indios, jugar a la cría. Oso interesgarria aipatu duzuna, nolako konpromiso hartzen zuten 20 urtegaz karrera bukatuta. Eman dezagun 24 urtegaz, zelako konpromiso hartzen zuten herriaren alde eta aberriaren alde, ezta? Eta gizartearen alde, Bai, gizartearen alde. Analfabetismo garaia, are gehiago, euren ideologia zabaltzeko edo beste emakumeek eta orokorrean gizartean horren berri ezagutzeko. Martina Casiano zan irakaslea arduraduna. Bide batez esango dugu Martina Casiano izan zela Espainiako Zientzia Akademikoko lehenengo emakumea. La